gero eta gehiago harremanak digitalak dira, gero eta gehiago irudiarekin daukate zerikusia, eta gai izan beharko duke gizarte heldu bezala jokatu eta gai izan beharko duke teknologia gure alde jartzeko eta ez teknologiaren arriskoak saihestuz. Bestela, arrisku handiak daude. Teknologiaren erabilera oker batek sortu ditzake arazo asko eta harreman toksiko asko eta toxizitate hortatik arrisku handiak, ezta? Gazteok hor gaude, interneteko mundu hortan gaude, eta holako lehiaketa bat euskeraz eta interneteko munduen uztartute dauna, murgildute dauna, ezinbesteko iruditzen. Gaina oso deigarrixe da, ze spot, azken finean, 20-30 segunduko bideotxo bada, ez da izugarrizko lan bat inberdezula, eta ni neu gazte bezala, iruditzen oso deigarrixek lehiaketa hau, oso tentagarrixe baita ere parte hartzeko, eta gaina aurtengo gaxe, irudi digitala ez, gazteok gaur egun hainbeste gaude sartute mundu hortan, hainbeste gaude gure irudi digitalakin preokupaute, nire ustez infrabaloratu dauna gaur egun irudi digital hori, gero eta like eta gero eta atsegin dut gexoki, gero eta importantio zea, zeiga esponitzen ez, are sozialetan. Landu behar dan zer da, eta gaztiari ja hezkuntzatik hasi erakusten hasi behar jaken gauza bada, ze ez da tontokeri bat, gaur egun argazki bat edo bideo bat igotzen duzu eta munduko edozein lekutara heltzen da, eta edo nork aldau erabili edo zertarako. Irudi digitala ez da zetan beti izan beharrik oso polita edo oso, ez dakizalan esan, dana politxa, dana ona, ez? Azkenean irudi digital natural bat erakusten baduzu zure bizitzakoa, zure egunerokotasunekoa, ez dago inongo arazorik. Hori bai, beti egon behar gara prest kritika onak eta txarrak hartzeko. Eta nik uste hori bai hezkuntzan da, hola. Ikasien berdaguz gauza txarrak entzuten eta gauza onak bai. Garrantzia dauka gai hontaz jabetzea, konstiente izatea, arriskoa badaudela, onura asko daudela baita ere sare sozialetatik. Eta honen gaineko hausnarketa eta sormena sustatu nahi izan ditugu gaia spoten gai zentral bihurtuta.